Atxaldeon, gaurko ariketa etxendakagun objektua hartu eta marraztuko dugu. Zein dan hemen garrantzitsuena? Bueno, forma bilatzea, guk ezagutzen ditugun formak bilatzea, eta bozeto bat planteatzea. Alegia, mandarina zer da? Bueno, borobil bat. Eta hemen justo goiko partian batatzen zaizkio bere zulotxo antzeko hauek. Gero, hemendikan aurkituko genuke islada eta hemendikan itzala. Gero ondoan zer daukago? Bueno, jarri dugun tetera, batez ere, bigarren objektua tetera. Teteran berdin. Egiten duguna da, markatzen ditugu formak eta ja hemen esaten egena. Bilatzen ditugu nola baiteko ezagutzen ditugun forma batzuk. Egungo edo gaurko ariketa forma borobilak, lantzen egia. Hemen kirtena baita ere, borobila, eta pitorro, hemen egin dugu, formak eta umobea. Hemen dikan, beste forma, eta bagoaz beheraino. Zer daukagu ere? Bueno, zapitxoa. Eta zapitxoan hemendikan aurkitzen dugu, bilatzen ditugu hemengo angeluak, eta hemengoa ere bai. Hemen detaile daka. Eta onda batzuk baita ere. Mandarina berriz ere markatzen dugu. Eta kirtenan, detaileak, oan ja, izango ditzake, osatzea.